Juta gatoz. Eski, aipatu izan dizu noiz bai, komiko xume bat besterik genaiz, hori guztia esan dugu, komiko xume bat, baina horrez gain, bazenekien, aritzen naizela ni harriak eta lantzen. Ah, ez? Harriak landu, egite ditut halako monumentuak eskuz harria landuta. Bazenekien? Eskuz harria landuta? Bai. Nik ere nekien, Baina aurrekoan, etorri zaidan tipo bat, hombre, telleria, hau, monolitoak egite dituena. Esan, monologoak, hotel, datozela gure lehiakideak, pasa barrura beste. Esan zidan, broma. Ane Maialen, Ariane eta Jarne, Andoni Tarzai, gaur gurekin jabateko prest. Ane Maialen, esan zidan, ez da broma, monolitoak, eta zen, bai, ni naiz, bai. Segi, etorri ikustera. Monolito bat oraindik ez, baina laizzer kotuz, Monumentu bat lortzeko bidean, bai, 3. saioa. Bai, eta gaizki. Leku bat, iskinekoa, erdikoa, beste iskina orain. Eta 3 saio gaur akaso finalera iristeko aukera, orain arte. Saiatuko, gea? Dirurik ez dugu lortu, alegia. Etxean, Ane, zer diote? Ja, esperantza galduta daude, zaldi ez dala iritsiko, eta gaur hemendikan urrengo pausa horrea eziteakin nahiko. Beste finantzazio iturri batzuk eta aztertzen hasi gara? Ez? Ez, gogor. Helburua batetzeko gogor. Ogi kontrabandoa, zerakinik. Bueno, aukerak badaude hor. Bai, apunta aukitu bazpai. Ondo. Maialen, zu ondo? Bai, oso ondo. Bai? Muito behin. Muito behin! Delizia. Zergatik, portuguesaren kontu hau? Nire bikotea portuguesa da. Ez, Irunen maitasunak ez du. Izena du? Pablo. Paulinho. Paulinho. Eta nongoa da? Bueno, Guimaraes. Guimaraes, Paulinho, uma abraçada. Euskaraz ulertu dizu, Nik portuguesa. Ama hizkuntza portuguesa du nik, ja. Sorte hon, animo. Eskerrik asko. Obrigada. Azpeititik, gure neskak zemuz? Ondo? Ondo? Bai. Bigarren egune, Ariane eta Eiarnentzat, aurreko finala ondo, 200 euro. Bai. Pilatuta. Pentsatu dugu zer egin diruarekin eta? Afaitxon bat, Non? Ongi etorri jatetxean! Azpeitian, ongi etorri... Sartu! Beste nun baitea. Ez, afaltza beste nun baitea. Xerita jan. Zuek jatetxean lanean ere aritzen zarete. Bai, ba. Zerbitzari... Ni parrillien jardute. Bai. Do, interesarria. Ondo. Etorri, arraieta aragile jatea. Ariane, zuzertan, bat parrillan, zuzertan? Sukaldien bilok. Ados. Ez zu parrillan ez? Eskuat bota hor bada bai, baina bestela ez. Baina Iarnek du hor parrillan. Zorretan geratuko gara, Ba, ez zantzarik gabe. Parrillan onena, Iarne barkatu, parrillan zer? Arraie. Oroar. Bai, bixigu ezapue... Ni joan nahi dut. Ongi etorri nola ez pa? Ondo. Ariane, etxien eta postik, danak, zebori animuek emoten? Bai, guztua daude. Ba, ongi etorri gaur, hau Eskerrik asko. Eta bikote berri bat. Andoni, Hartzai, Gabon, zer moduz? Ondo. Nondi gatoz? Ni zauztik. Zauztarra, Andoni? Eta ni Bilbotik. Bilbotar Hartzai. Bilbokoa zehazki... Aldezarrekoa. Aldezarrekoa. Oso ondo. Bibilea gara, unibertsitatean eta asko ikasten baita bertan. Elkartu zarete, nolatan... Lagun batek ezauten genuen batera, eta behin pote bat hartuten edo, eta ez zetu eta esan. Bai, Bai. Horrela. Baina zehar izan, Andoni, Bilbon ikasten edo? Ni... Zuen badakizu, zergatik etorri zaretan edo? Hori da. Badiru, zantxe joden eta furgoneta batek harrapatu gaitu eta hemen txautzi gaituzte. Ez, borondaten etorri zarete, ez da? Bai, hori da. Ados. Andoni, zertan ari gara, ikasketak eta? Ni lanian, ja. Bai. Bai, 20 urtekin ja lanian. Bai, baina kontratu batekin, eta, ez da? Bai, ondo. Giza eskubideak eta errespetatzen dituen enpresa batean. Bai. Da, legal. Zertan ari zara? Administrazio bezala. Erlenteriko herriarte eskulan. Administrazio asko dauz hemen, Bai. ondo administratzeko prest, danak. Hartzaizu? Nik ikasten jarraitzen dut. Zer? Hemengo klasiko bat, euskal ikasketak. Euskal ikasketak, ondo. Administraritza bai, baina gero horri letra batzuk gehituta, kombinazio interesgarria da, Eta irabaziko genu, Andoni, diruarekin? Lasai bizi, urte bete bentsat. Ondo, plan ona. Oia. Zuk administratzen asmatuko duzu gainera, ez da? Oia. Ja, betero hainbeste. Plan ona. Ba, animo, bikote, zorte hon. Ni esker. Ba, urte beterako ematen du honek, Adidanoak miluzeko estakuan 96.000 euro. Bai, gaur, somatzei dut. Zer pasada? Aztoratuta, ez dago izango, laster ikasbidaia. Nora? Salou, baina gehiago ere bai. Barcelona ere bai. Parranda bai? Ez. Irungo Txingudi institutoko lagunak. Bizitza bizi.
horretara gatoz. Eta leian, lehiatu. Puntuak biltzeko unea, arrasto-zarrasto. Hasi egingo gara. Lehenengo taula, lehenengo arrastoa. Nirean Eiffel Dorrea agertzen da. Karpeta. Postalien. Zigilua. Ez daude bi pieza berdin. Puzlea. Oso ondo. Bai. Gero itamar puntu, Ane Maialen. Ederto, Eiarne, bigarren taulan lehenengo arrastoak dio, eskuinean bat duzu, ezkerrean beste bat. Belarria. Eskua. Oina. Poltsa askoren helduleku da. Sorbalda. Oso ondo! Bikain. Ona zarete, probontan, Gero itamar puntu. Go. Antoni Tartza, ia puntutxu batzuk, lortza ditugun, hirugarren taulan lehenengo arrastoa. Dagoenean, nabari da. Argia. Euria. Hotza. Hauts, eginda aurkitu dut. Bai? Korrikalaria. Ogia. Zerbait? Jendea. Postreak dira bere plater gogokoenak. Irina. Kanela. Hori bai, oso ondo. Gaur hori puntu gehiago. Oso ondo. Go, Azera bikaina momentuz, kanelaren efektua izango da, kaso. Bai, izangoa. Aprobetxatu efektu hori imitio batzuk egiteko, bai? A ver, ba. Azpeitiarrak bezaldean, eta gozen, lehenbiziko ronda bat horreta. Denbora. Entxatu ondo. Eta gozen. Txoferra. Kotxea, autobuse. Bai, Kotxea. bai. Deskapotablie. Bai, Bai, oso ondo. Ure. Delfine. Bero, Orka. Ondo. Aurdun. Ez. Moskorra. Piratak. Nortzu dira? Bikoten, non Bezena. agertzen die. non agertzen Jauterik diren edo? Asteriz Obeliz. Ez. Zaldille. Bigotie, tripie. Bai, non ikusten dira ba? Ipotxa. Ume txikile, haurtzaindegile, Urrun gabiltza, buru handilek. Bai, telebista Oh, bat edo. bai. Hartu lekue, Bart eta Homer, Simpsons. Simpson. Bai, Simpson arrak azal Zehaztu kolorea. behar dugu, bai, marrazki bizigun atiela edo. Bueno, Bai, Besteak ondo. ondo, oso ondo. Berrogeina puntu, bi asmatuta. Parrilla piztu guta. Segi lanean. Hartu lekuan eskak. Andoni hartzai bezaldean. Ia puntutxu batzuk. Bai, momentuz bat ere ez. Animo, denbora. Txon, txon, txon. Bai, Bai. hasi. Kamiseta garbitu. Plantxa. Bai, Lantzatu. orduen, bai. Lantxa bat. Moztu. Azena joa, tipula. Gian. Bai, Sukalatu. zer zaten dabil? Zatiak puskatu eta... Bai, zer? Pintxoak. Pikoteo. Labean sartu. Irakin eta Kontuz soinuekin. Zer? platera. Bai, eta zer dago hor? Zateko Zer zezea? dago hori? Zia, Bizkotxoa. olkia. Ez. Hirugarrena. Bakeroa eta zaldia. Ez da zaldia. Bakeroak zer egin? Lapurra harrapatu. Ez. Zer da? Latigoarekin. Bai, Zer da? zer harrapatu? Ez da zaldia. Astua. Ez. Kamelua. Ez. Begia, moteie. Begia. Komandan ikusi. Batzuk.
Askotan ikusi dugu bakeroak gamelua garrapatzen, ez da sokata guzti. Ja, pena, bai, eta patata frigituak egia. Bai. Gero, pentsatzen hasi da, egiteko ez da erraza ere, bueno. Ondo. Patata mozten bali Bai, ez da. makizu. Panadera estiloan, ez da, ongi etorri jatetxean, hori argi geratu da. Bueno, bat, hogeina puntu. Batekin geratuko gara. Andoni Arzai, zuen zer moduz? Bueno, ikusi mel. Ikusi behar. Bai, ikusi, guazen ba. Ikusiko duguta. Hartu lekua, Ane Maia lemezaldean. Venga, Irukorik bat ere ez? Hauxe igual? Oain bai. Guazen ba, demora. Ba, haundik. Bai? Hasi? Aizkoran? Gezia? Begiratu ondo, begiratu ondo, Ah, bestia. Lehenengoa. Liburu bat? Bai. Iriki? Irakurri? Aurkibidea? Marka paginas? Ez. Titulu... Bigarrena. Bigarrena. Hiltzea sartu? Hiltzea sartu. Bai, hiltzea, bai. Hiltzea. Dantzan? Dantzan. Bai. Bikote bat dantzan. Ze dantza? Tangoa dantzatzen. Ez. Bikote bat salsa dantzatzen. Ez da Merengea, salsa. batxata. Ez. Batxata bai? Bikotea batxata dantzatzen. Batxata Bi dantzari. dira. Batxata Bat da. dantzaria eta... Eta ikaslea. Eta irakaslea. Bai, hori bai. Venga, bat falta. Vale. Liburua. Bai. Titulua. Zehaztu behar dugu. Izenburua. Ze liburu. Portada. Eritara, idazten Andoni. Iztegi bat. Abat. A ver, batxata bat. Abat. Bai, batxata esagun bet? Ez dakigu? Gildera zure un pez. Vale. Ondo, hori zen ez da, pixka bat estiloa. Bai. Saiatu gara nintzen. Artzait kursilutara zuntzara, batxata kursilutara, argi geratu da. Badago beharra. Bueno, zer, venga, bi, berrogeina puntu. Eroglifiko batzuk, eroglifiko dabi. Dantza... Ari da? Ikastaroetan bai, askoz lasai hau, ja. Gerria neko gogorra Bai, askoz hobeto, ja. Bai, hasi da. Ane Maialen. Batxata ritmoan? Batxate ritmoan, bi eroglifiko. Lehenengo bat, denpora. Zenbat lortu dugu? Bale? 503. Ez? Denpora de. Bale? De? Kea. Bill Gates. Hoi da Bill Gates. Bai? Di Gates, kea. Di? Bill, kea. Bai, irakurri, zenbakiak? Iru. Bale? Diru, Bale? kea. Diru bilketa. Diru bilketa. 500 erramatarrez, iru ikusten genuen, diru Bill Gates ketan. Diru bilketan. Segundu txube falta. Bai. Oso ondo, neskak, Ane Maialen bigarrena denpora. Dilistei botatzen diet. Bai? Pues da al revés. Uma. Bai? Erroma. Erramua. Oso ondo. Reno alderantziz, herri irakurtzen dugu izpiluan. Uma turman, uma alderantziz, amu irakurtzen dugu izpiluan, erramua. Oso ondo. Garuna martxan, Uma alderantziz, hau bestea, ondo. Berreta bat puntu. Ondo. Bai. Ariane, Jarne, eroglifiko batzuk? Bai, asmatzeko die, Bai. Lehenengo bat denpora. Bai, goxoa. Ra. Pi. Bai. Pi. Zer da? Bestie? Pi. Azoka. Azoka nola esaten dugu? Bai? Bale, eta goi izen? Pianoa. Ez? Ez dakit zer den. Perra, Bai. ferra, Bai? piperra. Piperra? Piperra da. Bai. Oh. Bai. Perri etxiteigen akordatzen, Bi zenbakia. Ferra bat, eta pegaitxeko ordezkatzen dugu F hori, piperra da, Durangoko azoka da, piperra da, oso ondo. Piperra berde edo gorri, Bilek. edo hori, Bilek. danak. Parrilla txuleta jarrizkero. Danak. Bigarren eroglifikoa denpora. Bisitan datoz, Kata, bai, katalanak, katalanak. Bai. Kata, silabaka, borik ez, kata, eta lanak behien, katalanak, datoz bisitan. Erdi. Ongi etorri jatetxera, eta benvinguts. Zuek, ondo, 1 puntu, bikote. Andoni Terza
Bai, zelan, moldatzen zari aeroglifikoek eseta? Andoni ni baino beto. Bai. Bueno, ze Bueno, ikusiko da. dugu, a ver. Hau talde lana da, be bai. Oh, ya. Ez geratu izilik, bota aukerak, Bai. ia osatzen dugun. Lehenengoa denpora. Gaur erosi ditut, Bila, ez? Nire... Zer da, ze adierazten du horrek? Gu... Gu? Bai. Gulak. Bai, eta? digula. Ez? Gulak baderantzunen esati aurretik, non dauz? Gulanak. Angulak. Angulak. Ah, Vale. Batzutan hemen egotan hor. Han, kasu honetan, ikustezu ez da, han, gu, lak. Oso ondo. ba, gauza, desango Epa. dizuet, eskerrak hartzairi, Doni! Bai. Bigarrena. Pensio gehiagin jarri dugu igual. Oh, ya. Bai. Lasaitu, orain. Historia altoak handik. Bigarrena denpora. Lasai etzaitez egon. Venga, zer da? Basoan. Ez. Zer da? Basa, Basa... Ez, bestera batera. du, Basa mortua ez, bestera batera. Are... Ez? Bueno, beste da. Bestera batera. Sinonimo bat. Bai, Desertua. Arintxua du, aukerak behar ditugu. Desertua, eta lehenengo zatizia bakarritako piztuta, oso, esaten dio hortzari, Cervantesek gazteleraz hitz egiten duelako, deseroso, ez egon deseroso. Duk oso gaizki baina. Baina eros ez daude, Andoni. Bai. Ondo, 50 puntua. Zer? Eta Erne, ilaski jarraian zer datorren? Zemen elkarlan musikalak izan dira, bulego katera zuen irulegiko esku, Migiluzek bere egin eta irulegiko esku, beharrean Migiluzeko eskua abesten dugu, baina orain elkarlan horretan beste urrats bat egin. Featuring? Eta nazioartera Lady Gagaren Bad Romance abestiarekin egingo omen dute txingudikoek. Eta hori guztia, bai? Bai. Gogorarazte aldera, zuek esan duzu, Lehenengo hilaran dago hemen, Bai? Bai. Bat, bi, eta hiru. Oso ondo, Oso ondo. Ondo. Segulakoa, bere, proposatuta. Bialdu Lady Gagari hau. Bai, ez da? Bai. Bai, ikusten hariko da. Hello, lady. Lady, bueno, Gaga nahi duzuna. Eskua datorrela, alegia. Areta maialen zuen Erne. Lemizikoa. Alferraren usteak. Surf txabelketetan gehienez, zenbat puntu lortu daitezke olatu bakarrean? 5, 10, 20, 30. 20. 10. Oso ondo. Batzuk. Nola esaten da otarrea mailabian, zimera, txaskia, sestauna edo baztaila? Sestauna? Errebotea? Zimera. Azpeitiarren zat, errebotea momentuz. Bota? Txaskia. Orain bai? Zimera. Vale. Aukera daukazu hori erantzuteko, Noski. Nola du izena Florentziako zubi ospetsu honek? Ponte di Case, Ponte di Medici, Ponte Vecchio edo Ponte Duomo. Ponte Vecchio? Oso ondo. Ikusgarria. Ene? Kontuz, beste baterago ari dira. Zein da entzun dugun abeslariaren izena? Bryan Adams, Mark Knopfler, Eric Clapton edo Kenny Rogers. Kenny Rogers? Kenny Rogers? Bryan Adams. Mark Knopfler. Mark Knopfler, Dire Straits. Straits, bai. Erre? Ane Maialen. Nor da? Andy Warholek kolorezatutako argazkiko pertsona. Imelda Marcos, Kim Jong-il, Hirohito edo Mao Tse-tung. Ia, bat asmatzen dugun, bikote?
Imelda Marcos. Babadak kuantza. Horrela bai, ez da? Kim Jong-il. Mao Tse-tung. Martzai, Ai. rebotean trebe, I? Eta askatzeko aukera? Noiz? Alferraren usteak. Saiatuko Probatu nahi zeria? duzue? Andoni? Ez. Ez. Zein herritako euskara erabili du ahotsa.euseko Blas Ugaldek? San Antonio hori diferentzia da, San Antonio ertan asko ziren da. Han erde zimotzan asko, baina guge, hemengo barrizio zubitxa eta muerta eta barretara horretana euskeraz. Ze herritakoa, Eibar, Bergara, Azpeitia, Aduna? Adunakoa? Errotea? Bergara. Oso ondo. Zuzen? Zeizkera Bai? De. Saio ingo gea. Bai? Alferrari zaio iruditzen, inor ez dela lanean aritzen. Jo. Bai? Seguru? Oso ondo. Tomo, baina, Azpeitira. Oso ondo. Zelan duen zure antzerkiko proposamenak eta? Nola? Ez pa alperrarena zuleitzen. Ez, esan zidaten, langile baten papera ingo duzuta, ez dut sentitzen hori. Zin zara papelien Ez da ni idea, ez. Bigarren eskua, eskerrak biluza dauen. Bigarren eskua, ni joaten banaiz. Nafarroko zein herritakoak direla esaten da, kukulurik ezagunenak, tafailakoak, kaskantekoak, tuterakoak, lodosakoak. Atxoa faldu dut ez. Bai, honak, Hauek bereziki. Antxoakaz, bokartakaz. Ba, biso galdari hemen eta, ez? Nonguek? Bai? Lodosa? Lodosa piperra, Andoni hartzai. Tafaia. Ei! Tutera. Hori bai, Bai. tuterako kukuluak. Tuteraren te. Entzun hau! Beti eskatzen, behin ere ez dira, aze betetzen, nola egiten dute. Baserriko neskatilak. Zeitz, eskutatu dugu irrintzi lan baratzean hartaiorran amodioa. Erne Andonik badakita. Erne Andonik abestu duta. Artajorran. Andoni, abestu besedez. Oina duda zauzet. Ez hartu duda, ondo esan zu. Lan baratzean. Dio. Ordura arteko abazekien da. Irrintzi. Nola egiten dute amodioa, baserriko neskatilak. Kantatu duzu, Andoni? Bai, baina kontu no. hortan nahiko Bai. baldar nabil. Ariane Iarne. Ze koloreztatu dugu Toulouse-Lautrecen margolan honetan. Eskuinekoaren hilea, eskerrekoaren hilea, erdikoaren hilea, erreminta kaxa. Erraminta kaxa. Ba, Andoni, ba, hemen bai. Eske hori. Eskuinekoaren hilea. Zeizueko oso ondo. Letra. Ariane Iarne. Hauetako ze kantu ez da goze taldarena. Rimel, Jaén, Eutsi, Alhambra. Rimel. Andoni, hartzai. Jaén. Beste rebote bat. Alhambra? Oso ondo? Ondo. Eskatzeko aukera, ez. Ariane Iarne. Zein pisutara iritsi daiteke Ankole Batusiaren adarra? Sekulakoa. 50 kilo, 60 kilo, 80 kilo, 110 kilo. 110? 110 kiloko adarrak, Uno. Ikusi izan dira, bai. Jarrizkero, Andoni hartzai. 70. Hane Maialen. 50? Neiko Hau, igual, hirugarren umean entzatane. Ankole Batusi bat etxerako. Tigrea eta zaldiarekin batera. Ja, kompleto? Ondo? Askatu? Ez. Ariane Iarne.
Nola esaten da merkataria zuberoan? Tratanlaria, tratantala, tratanlanta, tratelaria. Hau korapilo bat, hau. Ondo esan, Tratelaria. Antoni Artzai? Tratanlanta. Nahi. Vale. Askatzeko aukera, askotan muturraren aurran dugun ez dugu ikusten, Hori azalpena. Saiatuko zarete? Bai? Bai, esan. Zenbat eta gertuago ikusiko dugu gutxiago. Zuzena da? Akatxiki bat arkaitz, geak badauz ja. Bale, Ariane Ierne. Zein da idazle honen izena? Ricardo Arregi, Iban Zaldua, Juanjo Lasagarre, Castillo Suárez. Puin idazle mundiala, esango dugu gainera. Bai? Juanjo Lasagarre. Ez da, Lasagarre. Ricardo Arregi. Ez da. Iban Zaldua. Iban Zaldua. Bai? B. Bai, saiatuko gea. Zenbat eta gertuago ikusiko duzu gutxiago. Zuzena da? Duzu. Hori bai. Hori bai. Andoni Artzai, hortxe izan dugu ba, Ja. Beste aukera bat? Hori da. Hirugarren eskua, hauxe zuena. Txokolate zalea amorratuei. Basari, Bai. Andoni ez Artzai bai. Andonik zer nahiago? Kafia. Bega. Nola ditzen zaio bikote famatu honi? Tuerloiu eta torkua, torloiu eta zakoina, torloiu eta azkaina, torloiu eta azkoina. Bai. Bai? Lady Gagak esan zu? Esan dit, bai. Torloju eta azkaina. Torloju eta azkoina. Bai. Ondo. Zuetan, nor da nor? Aldera oso garrantzitsua hau, bai. Pensatu erantzuna. Eta segi ezagun aurrera. Nola esaten da Malerusa hegoaldean? Zorigabea, Artzai Erne, beltzondoa, zorigaiztokoa edo utxekoa. Euskal ikasketak. Zorigaiztokoa. Hane, Maialen? Zorigabea. Bai? Batzuk? Entzun, nongo irratia da? C'était imposé pour que, moi je ne peux pas imposer les termes. C'était impliqué. Impliqué pour que tu libérer Bango. Etiopia, Algeria, Kongo, Ego Afrika. Algeria. Kongo. Kongoko faktoria, mosando? Bai. Ka! Nongo ama Virginia da. Arantzazu, Dorleta, Leire, Irantzu. Pues Arantzazu. Osondo, venga, puntutxu batzuk, Andoni Artzai. Badakonik, dau, Arantzazuko Virginie, Bai. argize itzen dauena, argize Bai. goten batzazu itzen da. Barruan Arri dagoen, baten da? barruen, bai, amumana zan doin nobetzat, bai. Andoni Artzai, pentsakor, segi. Gaitz hauetako zein ez du eragiten virus batek. Azizurria paperak. Kukutxeztula, herpesa edo barizela. Zein ez. Kukutxeztula. Doi zer daba? Bai, anaiak izan zuen, umetan. Horrela... Bai, Bai, ez du nahiko... Guau. Estua, bai. Andoni Artzai, probatu nahi duzue? Segi aurrera, gozen. Nola du izena, pala eta pilota horrekin egiten den kirolak. Soft padela, airbola, picklebola edo soft tennisa. Pickleball. Pickleball. Ondo. Ondo. Bai, Andoni. Zautzen duzu, kirola? Ez, baina Ikezu, deskartez. aste hartitan.
Azalpena, behin hasita gorputzak gehiago eskatzen du. Hori jakin da? Probatuko dugu? Segi aurrera, goazen. Ze koloretakoa da, ziarbenakoen goiko jantzia? Berdea eta zuria, gorri eta zuria, hori eta zuria, marroia eta zuria. Marloia eta zuria. Ondo. Arraunean aritu, Andoni? Anaia eta... Aiba! Eta osaba, eta... Aiba! Nire ibili nintzen, baina, bueno. Bueno. El nozko iraun. Zeta batzu? Irauteko komodina garrantzitsua, bai? Ia, ondo ikusi, Gozoa bukatu orduko, gorputzak berriz eskatuko. Seguru? Espero. Vale. Bai. Komodina! Ondo merezitakoa. Markailuak eutxirun! Eta komodina honek eta maialenek, Ariane Jarne 280 eta komodina, 300 eta komodina, Andonik etortzai. Aldetxuek? Puntua idagokienez, bakoitzak bere komodina eskuratu du. Hau pasuek, Ane Maialen lehenengo erronda, zein da zuzena proba erabakiorra. Saskibaloi taldeak dira. Saski Baskonia, Gernika KESB, Iraurgi, Barrena Berri, Anker, Araski AES, Eutxi, Bilbao Basket, Denek Bat Baiona Urketa, Ointxe, Barruan Saski. Bilbao Basket. Izenak ondo adierazten duenez. Ariane Jarne? Iraurgi. Azpeiti jen sortua. Arazkia eze. Barrena Berri. Ortuellako taldea da. Gernika KEXB. Leite Gernika bezala ezaguna, bai. Andoni Intertzai? Saski Baskonia. Noski. Zarrak. Ane Maialen? Anker. Liburua da. Alex Machoren ilustrazioak biltzen ditu. Ariane Jarne ezin duzu taula borobildu, 2-2 momentu honetan. Bai? Denek Bat Baiona Urketa. Baionako saskibaloi taldea, bai. Andoni Tartzai, erantzun zuzen bakarra. Komodina. Noski. Ointxe, arrasateko saskibaloi taldea, 150 puntu. Bikain. Bigarren errondara goaz, Eutxi, Euskaltzaindiaren hiztegian daude. Ñandu, ñapur, ñu, ñarro, ñir, ñatu, ñimiño, ñaño, ñapurki, ñuñoa, ñora. Eine haute denek, ez dakit. Bai, jautu gara. Hiztegian jasota dago zer? Nimiño. Txikitxoa, alegia. Andoni Tartzai. Ñu. Animalia. Ñarro. Hau ere, tamaina txikikoari esaten zaio. Ñaño. No? Ñir. Begietan, zuek bezala xe. Ane Maialen. Ñatu. Asturierako hitza daba. Ariane Jarne. Ñuñoa. Hau berriz Txile erdialdean dagoen hiri bat. Andoni Artzai. Planto egiten dugu. Baina Ez asmatu behar asmatu dago. behar. Tuko da. Detalle txiki bat, bai. Bai. Ez zakua irabaziko dugu ja, zuzenean, ez? Erdila, benta. Andoni Artzai, erantzun bat. Ñapur. Litxarreriak jateko gogoa duena. 60 puntu, planto? Bai. Orain bai. Oso ondo! Ñora zegoen leguzkanpo. Hipermota da, Ñora. Hirugarren errondara goaz, San Franciscon daude. Denali mendia, Golden Gate, Zubia, North Beach, Alcatrazeko kartzela, Castro auzoa, Lombard Street, Oracle Park, Murray ibaia, Namsan parkea, Baker ondartza, Alamo Square. Golden Gate zubia. Ikonikoa.
Lombard Street. Sigiza gaitxurako malda. Oso ezaguna. Oracle Park. Beisbol zelaia? Alcatrazeko kartzela. Uartean. Ane Maialen. Alamo Square. Ondo. 3 eta 3 momentu honetan. North Beach. Zuzena? Andoni Artzai. Denali mendia. Alaskan dago. 2 eta 2 honetan, Ane Maialen. Ane Maialen, erantzun bat. Namsan Parkea. Ego Korean. Ariane Eiarne, aukera daukazu aurre egiteko, komodin bat daukazuen, 2 erantzun zuzen. Zebek ikusi edo erabili orain, edo gero. Komodine. Komodina, adibidez, eta bat geratuko da. Castro auzoa. Eta Murray ibaia, Baker hondartza. San Franciscon dago, zein erantzun honek erabakiko du guztia. Bai. Murray ibaia. Australian dagoa, lastima. Markagailuak 230, Ane Maialen bizirik. Ariane Eiarne 280, 510, Andoni Tetarkai. Baker hondartza, ez dugu sekula azuko. Ariane Eiarne. Ena? Bai. Bai. Gustora aritu zaretea, Zorte ere, ezta? txarra, euneko 50 aukerizeon. Batzutan aurrera, bestetan atzera, besterik ez aizaten. Orain, itzulera polita izan da, mi luzera egin duzuena, Bueno, gehiago nahi, Gehiago nahi. Gu ere bai, ia esan oso bikote atsegina osatu duzu eta gu ere gustora aritu gara. Bigarren saioa aurrekoan finala jokatuta 200 euro irabazi ditugu. Ondo? Horrekin afaritxo bat, bikote. Bueno, eta elkarri ikusi horren beste denbora eta gero, oso ondo konta, hau. Eskerrik asko etortzi horren. Aurrera egin da, Ane eta Maialen. Beste nakatxa ere, norbere alde izate baita askotan. Zbitiara joan dira etxera, zuek hementxe? Bai, zer diotza, Bai. Lasaia ziren Andoni Tartzai. Gu ikusten, ean honen aurka bengo egun noin. Bai, za? Eta? Zer iruditu? Gustu, rollo nahiko gure artean. Rollo na, bai, gaur iritsi daia sortu da hemen kimiko pixka bat. Momentuz. Ia ze sortzen den sokatiran erantzuten lehenak zuek. Eskak, hartu lekua, sokatirara goaz. Denbora. Ze musikariren izen artistikoa da Monsieur Le Crep? Frantsesa. Juan Txoragama, Getariako ze diseinatzaileari buruzko telesaila ikus daiteke Disney Plus plataforman? Bai? Paso. Valentziaga, zein da Suitzako hiriburua? Berna. Berna. Jarrito bestia, umetxoak ikusirik, lorea ezin... Bizirik. Bizirik. Nola du izena, Hondarribiko itsasargiak? Iger. Bai? 7 sagar dituzu, baina 2 nebari eman dizkiozu. Geratu zaizkizunetatik 2 lagunari, zema dituzu? Bat. 3? Zenbat kilometrotako lasterketa izan ohi da Donostiako Lilatoia? 6. 5. Gaur larumata bada, ze izango da, etzidamu. Aste artean. Zuzen. Bizkaiko zein herritakoa da, Unai Iturriaga bertsolari eta idazlea. Ondarru. Durango, eskolan irakasten den zea ize instrumentu izan ohi da guraso eta bizilagunen amesgaiztoa. Txirula. Bai. Zenbat jokalari jokatzen dute talde bakoitzean eskubaloian. 6. 7. Zein koloretako soinekoa du Lisa Simpsonek. Laranja. Bai. Zein kiroletan aritzen da Janire González Zumaiarra. Txirrindan. Surfean, zenbat litro dira 650 mililitro. 0,6.
0,65 bai, ondo. Zein bi kontinenteren artean dago Georgia? Asia eta Europa. Bai. Ze siglarekin ezagutzen da Mondragon Unibertsitatea. MU. MU. Zein estilo arkitektonikotakoa da Parisko Panteoia? Gotikoa. Neoklasikoa. Zer da Instagramen logoan ageri den ikurra? Kamera bat. Bai, argazki kamera. Ze herrialdetan dago txerrien irla deiturikoa? Portugal. Bahamak, bukatu esaera zarra, zakur zaunkaria, nekez, Paso. Oskaria, zenbat da 70en 120? 14. 14! Epa! Zer zeraman hilean Mafalda pertsonaiak? Diadema. Bai, ondo. Noren bizitzan oinarritzen da motozikletan gaineko egunkariak filma? Paso. Che Guevara, nola idazten da 23 zenbaki erromatarrekin? Ane Maialen oso ondo. Zokatiran, ja, itxura hartzen, baina armatu egiten gaitu denporak. Oso bizkor, eh? Bai. Matematikak zea baino beto. Ningainan punta Falta zaigu zako irabaztea eureko kalkulatzeko beto. Eta errematatzi eta finaltxu bat egitea bestela bikain, neskak? Urra biluze arte! Andoni Dartzai! Zantzurua! Konkistatu duzu, bai, platoa oro har, saio ere, bai? Sokatiran aurrera eginda, ze Andoni? Ez da, nola sartu geha uneño. Ja, hori lehen esan duzu, Artzaia gatik, baina. Nolatan etorri zarete miluzera eta, zagit, eta elkarra ezagutzen duzu eta, bueno... Eta horrela txe, aurrera. Ez da hau estrategia baten parte izan. Igual. Eta kaso zakua irabazi egingo duzu zuzenean? Hori ikusi bako gero. Zenba diru? Asko. Gaur, jokoan. 96.000 eta 800 euro. Ikaragarria! Txingudi roman. Zozondo, txingudi! Irundi, publiko zona, Zuek, etxeko ideialdia, bat egiteko unea, konektatu egingo gara guztiok, momentu sakratua izaten da, hau, Andoni Artzai, liburu mitiko batzuk agertuko dira. Adi, aspaldikuek, oso ezagunak. Erlijio, testu sakratuak izango dira batzuk. Sorte hon, denpara. Erlijio testu sakratuak dira. Maoren liburu gorria, bai edo ez? Korana? Palikanona? Kama Sutra? Menka? Rig Veda? La Vita Nuova? Odisea? Biblia? Popol Vuh? De Oratore? Egiaztatu egingo dugu. Hiru akats bakarrik. Andoni Artzai, erlijio testu sakratuak dira. Lau akats. Bi akats bakarrik. Egiaztapenik ez dago, gehiago, bi aldaketa egiteko 18 segundo. Aldaketak egiteko, aprobetxatu segunduak. Andoni Artzai, urrezko galdera. Ale gehien inprimatu dituzten biak dira. Denbora
ze liburu dira ale gehien inprimatu dituztenak? Historian, munduan. Hauen artean. Zemuz? Zelan, mutilek? Ni gaizki. Zeba? Ideaik ez, baina bueno. Baina bueno, ondo? Bai. Horrela etorri gara eta finalean gaude. Maoren liburu gorria, ez dela erlijio testu sakratua esan dugu, Kama Sutra bez, Mein Kampf bez, Odisea bez, zuzena da? Maoren liburu gorria, Mao Zedongen hitzaldiak jasotzen dituen liburua da, Kama Sutra, gizakiaren sexu portaerari buruzko liburua, Mein Kampf, Adolf Hitlerrek idatzi zuen nazien manifestua, eta Odisea, Ulisesen etxerako bidaia kontatzen duen epopeia. Korana, erlijio testu sakratua da, zuzena da? Musulmanen liburu sakratua, islamarena. Pali kanona be bai, zuzena da? Testu budistak jasotzen ditu honek. Popol Vuh. Baiezko eremuan geratu zaigu, bai? Maien liburu sakratua ere deitua, Guatemalar jatorrizko herrien mito eta usteak agertzen ditu, kitxeeraz. Biblia. Bai? Idatzi sakratua horretzen ditu noski, kristautasunarenak ez ezti, judaismo eta rastafarismoarenak ere bai. 200 euro, Andoni Artzai, oso ondo. Afaritxu bet. Rik Beda. Zer, zeitxura? Ez que zertan bestakigu, así que... Testu sakratua da? Indiakoa, testu sakratua garai bedikokoa. De Oratore. Baiezko eremuan daukagu testu hau. Erlijio testu sakratu moduan zuzena da? Erretorikari buruzko testua baita, Ciceronena, eta La Vita Nuova, Dante Alighieririk idatzitako poema bilduma. Oso ondo! 225 euro, Andoni Artzai ederto. Eta urrezko galdera sumatu eta 1000 euro irabaziko bagenitu. Esko zobeto, ez da? Interesante izango zen. Kontuan hartzeko moduko izango zen. Bi bazka egiteko. Ale gehien imprimitu dituzten biak dira, hori da galdetu duguna. Euren artean, Biblia aukeratu dugu. Ezagun egiten zaizue hau, datu hau? Bibliana bai, dudak Korana gazauz. Munduko libururik salduena. Omen da Biblia, bai? Munduko libururik salduena omen da, 5.000 milioi ale inguru. Agatha Christie gero, Agatha Christieren liburuak, Biblia eta... Testu hauetatik. Korana. Andoni, Artzai, Korana aukeratu dugu. 1000 euro jokoan. Zer? Ikusi dako. 1000 euro jokoan, Andoni, Artzai, Korana. Zuzena da. Maoren liburu gorria. Gaurko zez. Batere bateko hartzen duen arren laser pasako duela bigarren postura. Horrela xe daude gauza momentuz. Andoni Artzai, 225 euro, gaur bertan ekitxita. Eutxi goiari bikote segi hortan. Etxeko, eskerrak